2024 hola labur bildu ezkero, aspaldiko urterik beroena da. Hau beti ere olako epe batean hartzen dugu, ezta? 1981tik 2020 epearekin konparatuta beroena izan zen urte moduan hartu ezkero, eta batez besteko temperatura urte osokoa 2024ko Europan gradu eta erdi altuagoa izan zen. Esan bezala epe horrekiko, egia da lehenago, ez da, industria aurretik eta mendearen hasieran, aurreko mendearen hasieran erdien temperatura apalagoa zela, ez da, baina gero eta beroago dela hori garbi dago. Itsasoko ura garrantzitsua da, esaten dugu epelago dago, baina atzerakoan gustora hartzen dugu, gero ondorioak ditu, ez da, evaporazio handiagoa, horre bertan elikatu egiten ditu, ez da, hodeiak 0,7 gradu epelagoa egon zen, Europako itsasoen temperatura, eta beste ondorioetako bat uholdeena, esan dugu, lehorteak, suteak, gero eta gehiago uholdeak Europan bakarrik 213.000 Europar kaltetu zituzten, eta hildakoak Europan 335. Valentzian zenbat izan ziren, bieren Valentziako Danmark sortu zuen, ezta? Danak baino gehiago, han neurririk hartu ez zelako, eta bukatzeko horixe daukagu, ezta? Kopernikus txostenak ekarritako ondorioak benetan latzak izan zirela, hementxe bertan, Europan urrutirago joan gabe.